lagunak egunon. Atsegin handia da Eusko Legebiltzar. Eusko Lege Biltzar, buru handerea, Arabako aldun nagusi jauna, Gazteizko hiriburuko alkate jauna, Espainiako gobernuaren ordezkari jauna, Onbus erakundeen presidente, Ararteko, Espainiako defensorea, eta berton zareten onbuz erakundeen kideok eta baita arartekoaren ondokoa, jau Andreok egunon, eta ongi etorri, be welcome Euskadi Country. Ezkerrik asko, antolatzailei, aukera haue mateatik, giza garapen iraunkorra da Eusko jaurlagitzaren jarduna gidatzen duen eredua, ingurumenaren gobernantza ona, onela ulertzen dugu, lurralde sozial, orekatu eta iraunkor baten aldeko konpromiso publiko giza. Lurralde orekatu, egituratu eta iraunkor bat diogunean, gero eta ingurune degradatu txiago dituen lurralde batez ari gara. Pertsona helburu duen eta duintasuna eta bizikalitatea bermatzen dituen lurralde batez, alegia. El modelo de desarrollo humano sostenible, orienta la actuación del gobierno vasco y desde el punto de vista de la buena gobernanza ambiental en Euskadi hemos integrado esta variable en las políticas públicas y en el cuarto programa medioambiental 2020. Entendemos el medio ambiente como un factor de prosperidad y bienestar. Mantenemos un compromiso con una política ambiental responsable y con los objetivos de desarrollo sostenible. El reto de reducir en un 20% la emisión de gases de efecto invernadero es uno de los 15 objetivos de país que hemos asumido como Gobierno. Este reto supone la asunción de una estrategia que integra política energética, sistema de transporte, modelo agropecuario, modelo de producción industrial, gestión de residuos o consumo de agua y energía. Somos conscientes de que la Administración Pública debe ser ejemplar y, en este sentido, hemos desarrollado el Programa de Compra y Contratación Pública Verde de Euskadi. Además, nos hemos comprometido en la simplificación y agilización de la tramitación y procedimientos de gestión ambiental. Somos también conscientes de la necesidad de favorecer la colaboración público-privada y, en este sentido, Impulsamos la incorporación de protocolos ambientales en las políticas de responsabilidad social corporativa de la empresa. El desarrollo humano sostenible ha adquirido una dimensión internacional de primer orden con la adopción por las Naciones Unidas el 25 de septiembre de 2015 de la Agenda 2030 para el desarrollo sostenible. En ella se determinan 17 objetivos vinculados a las cinco P's. persona, prosperidad, paz, partenariado y la que hoy nos reúne, planeta. El pasado 3 de abril, el Gobierno vasco aprobó la Agenda Basque Country 2030, que recoge nuestro compromiso y contribución a estos retos globales. Aprilaren iruan, ogeio eta marrerako Basque Country agenda onartu zuen Eusko Jaurlaritzak, Agiri horretan, Euskadik nazio batuen erakundearen agendari egingo dion ekarpena jaso da. Euskadiren ekarpena zehazki, hoeta mabi kompromisotan egituratuta dago. Hildo horretan, hoeta zei esparru plan eta zei lege proiektu onartu ditugu, eta horien helburua da ingurumen jasangarrita zuna erdiestea gure garapenaren ere muan. Ez dugu aztu behar, zehaztasuna eta konpromisoa direla gobernantza onaren berezko bi elementu. Hirugarrena konfiantza da. Izan ere, gobernuak gai izan behar du konfiantza asko giroa sortzeko herritarrengan. Horrek lagundu egingo baitu ekimen berriak, berrikuntza, ekintzailetza eta arlo publikoaren eta pribatuaren arteko lankidetza bultzatzen. Gardentasuna ere, ezinbestekoa da konfiantza sorrarazteko eta Euskadi hain zuzen goi goian dago gardentasunari buruzko nazioarteko rankinetan. Compromiso, confianza y transparencia son claves en la buena gobernanza. También lo que la Unión Europea denomina calidad de gobierno, es decir, un modelo de gobernanza caracterizado por la imparcialidad en la gestión, la ausencia de corrupción y la eficacia en la prestación de los servicios públicos. Europa se juega mucho en la apuesta por la calidad de gobierno. Euskadi ocupa una posición de región avanzada en esta materia y esta legitimidad nos ha abierto vías para el trabajo conjunto con las instituciones europeas. Avanzar posiciones es un reto permanente en una Europa que otorga importancia creciente a la extensión de los servicios públicos que se gestionan desde la cercanía a la ciudadanía como factor de consolidación del proyecto de integración. En definitiva, la buena gobernanza se proyecta principalmente sobre la ciudadanía, pero también y en materia ambiental con mayor motivo en el ámbito europeo e internacional. Euskadi está directamente comprometida con estos tres niveles. Gobernu honaren eredua zabaltzea eta hobetzea dagokigu gure zerbitzua etengabe hobetzen jarraitzeko. Hori da elkartzen gaituen helburua eta ziur naiz lan jardunaldi hau aguznarketa egiteko ditugun erronkei erantzun egokiak emateko eta gure eredua hobetzen jarraitzeko aukera izango dela. Eskerrik asko. Lehendakari Jauna zure itzengatik. mila esker agintari. Orain, eh, une txiki bat, e, eh, atxeden aldi txiki bat, kafe bat hartzeri agurra emateko. Nau... <susurra>